Arratsaldeon guztioi. Nortasuna, Personele, euskara, eskarek, errespetoa, dujans, elkartasuna, kengre, onintza maite zaitugu, onitxa, niaga honut, guztiak etxera. alor, darger, Oiartzun eta Karaez, bagara ala ez. Karaez eta Oiartzun, Mendel ordeneko anaitasun, herri txikien arnasa, izan aizagaza, eutzi bitez harremana, izango direnak eta lehen izanak, eta gora San Estebanak! Kaixo, jaiak ondo pasat, agora San Estebanak!